apirilaren amairua muxuaren nazioarteko eguna izan zen. Munduko muxurik luzenaren errekorra Tailandiako bikote batek omen dauka 48 ordutan. Zuek, Nerea eta Jon, bikote hasiberria zarete. Nerea, zuk errekor hori hautsi nahi duzu eta Joni proposatu diozu. Jonik zu asko maite zaitut ta jakin badakizu jakin, baina nien naiz lasai geratzen muxu motz ta laburrekin. Tarrekor hori hautsiko dugu muxu infinitu batekin. Bestela ere olako zerbait iraungo nuke zurekin. Zure ganaino ailegatu da errekorraren mamua. Gertaliteke saiakera bat ta ondorengo damua. Naizta muxua beti izan den denen gustoko menua, sarritan gertu egon litezke zerua ta infernua. Tailandiakoak beste bagara eta aprobatzen laga. Azken aldian zure hitz hoiek egiten didate traba. Hainbeste bertso, hainbeste kantu, poema eta balada. Horrela behintzat bi egunetan isilik egongo zara. Baina demagun onartu eta esaten dizudala bai, eta Espainiak bioi bihurtzen zaizkigula odolki gai. Aspertu eta muxua eten nolako ez ustea ai. Azkenerako nik ez nituzke nere hitzak irentsi nahi. Baina probatu ezean biok geratu baietz nabarmen, egia esan beste egiteko oberik ez dugu hemen. Eta muxua pixkat berritzen saia gaitezen bederen. Ez duzeazten ta muxu hori zein tokitan eman behar den.
Hasiera bat marka dezake, orduan Espainien ertzak, amaierarik ez finkatzea, hartzen dut oso edertzat. Baina errekorrik ez dut hautsi nahi, hartu behar duzu aintzat. Izatekotan izan dadila zuretzat eta neretzat.